Egun hone, hasiko gara. Bueno, egun hone danoi eta benetan eskerrik asko prentzaurreko honetara etortia haitik. Gaur zuei barri emoteko asmo daukagun edo plana, berez kofradien historiari buruzko eta kofradien pasadizoi buruzko liburu baten aurkezpena da helburue, eta baite domekan ospatuko dan urteroko kofradien eguna edo kontu emotiek eta izeten dien jai hori aurkeztera gatoz gaur. Eta horretarako ekarri dugu protagonista batzuk, bai liburu idatzi da bienak eta bai liburu hori argitaratzeko klabie izen dien jente bat, ez? Hemen dauko zuen eskerretik hasite Jon Irazabal eta Markel Onaindia eurek izen die liburu idatzi da benak, eta urrengo dauko zuena Goiuri Sopelana da, Iurretako kofradietako idazkari da bera, eta nire zuen eskuman eta nire eskerrien dauena Olatz Plazaola, Gerediaga elkarteko zuzendaritza batzordeko kidie. Esan biderkez, liburu hau, Iurretako kofradiak eta Gerediaga elkartien arteko elkarlan baten frutu izen dela. Eta berri eman gure hotzat, ezinbesteko izendan pieza klabe bati dela Gerediaga elkartia, eta Olatz zuzendaritzako kide, berari txiko ezat. Egunon, eskerrik asko Gorka. Lehenengo eta behin komentau, Gerediaga elkartiek egiten dauela eskualdeko eta beste hainbat elkartegaz bierra, eta bere izaeran dauela aldan einien gure baliabidiek beste elkarte horren esku iztie. Etorri zienien eskatzen laguntzie liburue, kofradizan liburu egiteko kontu egaz, gustora hartu genuen proposamena, eta, egiz izan nahiko pozik gauz. Liburen azaltzen den moduen, 1976 merindade elkarte, Gerediaga elkartiek merindade egune antolatu ban, eta bertan Iurreta eta Durangoko udalan arteko basuen hausixen proposatu jakon bitartekaritza bat eikie, eta elkartiek proposamena erronkie hartu ban, eta aprobetxau ban kofradizan batzordieri biziberritzeko prozesueri bultzat emoteko, eta handik urte bire, San Migueletan, 1979ko San Migueletan, lehengo kofradiza egune ospatu zan hemen, Isortako plazan bertan, eta orduen be Gerediaga elkartiek babesa emotzen kofradixen batzordieri. Historizan zier ikusten da elkartiek bere aletxue ipini dauela kofradixan historizan bebai, eta oine kofradixak onino bisiri dauzen artien, eta etorri zienien barriro eskatzen laguntzie eta proposamena emozkoenien elkarlanerako, gustora hartu gendun, eta egiz da oso posi gauzela gaur aurkezten da emaitza honegaz. Eskerrik asko, Olatz, postena zue posiba zau ez egu bai. Honako epazetan di, eta aurkeztu daz danak eta neuen az aurkeztu, danen aurkezle moduen nauen arren, ni behi Iurretako kofradietako ordezkaritzan ator, bertako presidentia nazelako, Gorka Lazkano nazni, eta, zetarako ingen duen liburu hau ez? Aspalditik ibili gara azkenengo urtietan, buelta bat emonguran kofradia honei, eta barrikuntzara edo gaur egungo moldietara ekarten, eta horretarako zan, pixka jendartera zabaltzeko, eta herrizek berak ikusi daitzen kofradiak hor dauzela, eta herrizenak diela, eurenak diela, ez? Horretarako zan, eta hori zan liburu honena. Piskat zabalkunde lana etxeko eta kontzientziazio lan bat etxeko herri mailan eta hurrengo belanaldizetan. Kontu da, liburu hau idatzi da benak lehen esan dutzuet, Jon Irazabal eta Markel Onaindia diela, baina ez da eurek bakarrik parte hartu, maketazio lanetan einautai hartzaguena ibili da, eta argazki asko emon dauz Iñaki Irazabalek, ordeuko zue bera, eta hortipe eskerrak berari eta einauteri eta beste bileri. Ni paino hobeto azalduko da bezerretan undi datorren, zati bat liburu honek alde historiko edeuko, kofradien historiatik zalako zati bat, eta beste zati bat zabalkundeko edo anekdotak edo pasadizuek agertzen diena, ez? Eta zatitu da holan izen be, alde historikoe Jon Irazabalek egin dau, hainbat urtetan kofradien inguruen hainbat lane dokumentau da bezalako eta auki da bezalako eta uste gendulako pertsona egokiz esala oso, eta bestien Markelek
bueno, aurretik eukin daben esperientzi bategatik, bai, Goiura ikastolako berrota margarren urte hurreneko bideo ikusentzuneko bat, da beste hainbat gauza egin da bezalako, eta uste gendulako oso persona egokiz ezala. Eureri emongo dutzie berbie, eta lehenengo horretarako Jon Irazabal deituko dut, berak lehenengo zatizi egin da hori, kofradien historiakiko zati hori. Egunon, eta esatone banien deize edo, eskarize, kofreizari buruzko historia bat idaztie, edo izorta kofreizaren historia idaztie, urduri pantonitzen, ze gizaba da, danok itzen dugu berpa kofreizari buruz, danok egin jogu zildu eskarain kofreiza gora eta kofreiza bera, baina benetako orduen zer dezen kofradizak inok ez dugu jakin, eta ez dakigu. Zoritzarrez, kofreizan historia, agosko historia bat izen da, eta neurrindi baten aurreko gizarteak galdu diren neurrezen, galdu dugu kofreizan historia. Bai, ala izen dana berreskuratu dugu, baina posible izango zana, harina bazia baginen, oso txatal txiki bat da. Zer dizez kofradiak? Bueno, neurrendi baten kofradia dira izena dino fater, hermandadie, hau da, lurralde honetako lehen antolaketa. Kofradiak askotaren zuten dugu, kofradia pescadores, kofradia de la Virgen del Rosario, usaba da kofradia religiosuek, beste usaba da lan kofradizak, oinu irauten dutenak hainbat lekutan eta bar, eta beste usaba da kofradiak zibilek ziren herri honetan lehenengo antolatu zen, antolatu zen sistema politiko esateko moduen. Baserria, basoko herria, hori da horti dator baserria, baserria askok ikusi bien erronka batzuri aurre egiteko etxeko edo baserriko jentierekin ezalaneko. Inguruko beste baserritarrakin baten je enbibala lan hori. Horti dator kofradiarena. Azkenin baserri horren hermandade bat sortzezan, anaiarte bat sortzezan eta horti dator kofradia. Kofradia da toki bateko jentien batasun hori. Kofradiak ikusi bien baita ere, kofradia batek askotan ez dela posible aurreitea dekon erronkari. Gerra denporan, goze denporan, bide bat etxeko orduen, eta orduan inguruko beste kofradiakin bate enbierra aukitxaban. Kofradia desberdinen arteko batasun horrek, emoan, gero iraundu duen erakunde bat, eta Elizatea. Elizatea, erdera Santa Iglesia, eta argi eta garbi dator, tokiko izen baten ondorioz dator izen hori. Eta da, ante la Iglesia. Elizako atien. Zer dela eta borre kofraizak, irotak kasuen izen ziren kofradiak, batu zirenak Elizatea sortzeko, Elizako atien batzatzen zirelako. Hor dago, jorretako Elizako atien albuen dago mai bat, ondala urte gutxi, urte batzuk jarrita, baina hainbat herritan, haintzineti dugu mai bat, eta hori zen udaletxeko maize. Udaletxe, gaur egun udaletxe, defizio moduen ezagutzen dugun ezibien aukiten, eta orduen batzartzen ziren mesa hostien, alkantek eta herrikoak, mai horren inguruen herriko gauzak irabakitzeko. Horti dator Elizatea eta kofrea dira Elizate hortako zutabeak. Kofradiak aukitze bien toki bat, espazio bat, zentralidadea hori emoteko kofradiari eta zan ermitie. Ermitie gaur ikusten dugu elemento religioso moduen, bina gara jartazan, elemento religioso hilerri baita ere, bina batera, esateko moduen batzarrak egiteko tokize. Batzarrak erabakitzeko goza zibilek edo danakue. Edo zetarako gara hartako udaletxe edo auzoetxe ermitako elizpiak edo ermitza euretz iren. Hori zen kofreizan funtzinuen. Kofreizak baso batzuk aukite bien, segizarte hartan baso esan oso importanti baserritarrentzako, baso komunala zan ginenera, baso genbote ban, azpigarri dize, jatekue oinarrezko ez baserritarrentzat. Momentu baten, hori bainotzute oso gutxi ezagutzen den historia bada, kofraizan historia,
horrek kofradiatako funtzioak eskuratzen du udaletxiek. Zentralizazio bat dago udaletxien horre funtzioena, lehen auzuko kideen funtzioena, eta beren funtzio galtzen da. Jarritzen dute, elezinok egiteko orduen, distrito bezala, zergak eta impostok erabakitzeko orduen distrito bezala, haukibin funtzio batzu, baina hori funtzio guztia galduta haukibizan. 18. mendien, noi esaten gauza folklorikoa dela, baina ia, kofradiak errezetan. Segertatzen da, 19. mendien, neko garai mobidu diez, hainbat gerra, frantzesen kontra, Espainiako independentzian gerra, karlistadak eta bar, udaletxe edo zorrakin goraino. Orduen horre zorrak ordintzeko, Madrietek agintzen da, herriko propietateek saldu, eta diru horrekin ordentzie dekoien zorrak. Hori da tragedia bat, baserritarrentzako oinarrezkoetan basuek saltzen badira, minoriza baten eskuen gelditzen dira horre basuek, eta herrizek orduan bai benetako gozie jasotzen dauela. Eta erabakin da, bai Izurretak eta beste herri batzuk, herritarrei saltzie. Hau da, Izurretak badeko 1000 riel zorra, dino udaletxe dino, mutilok, danon artean 1000 riel pago bizuie. Eta basuek zuen eskun gelditzen dira. Udaletxek zuen imoten zuie. Udaletzen eskun galtzen bada, horrengo gerran barriro subastala doiez. Orduen ez galtzeko, euren ganetik entzen da basuek. Eta hori da, 1853 egiten dauena Izurretako udaletxek. Saldu, beren herri basuek, hauzueri. Eta hortarako, figura juridiko bat bihar dau. Eta zer egiten dau, hilde dauzen kofradiak barriro berbiztu. Orduen, lehenago izen zan, udaletxe txeki batzuk, hauzotako udaletxe txeki batzuk horrek kofradiak, funtzio hori ez da berreskuratzen, baina figura berreskuratzen da funtzio bateaz, eta basuen administrazioa. Eta horra zen da zateko buduen, Izurretako kofradian bigarren garaia. Administrazio horren ardura, segertatzen dena dela, 1926 Jurreta eta Durango, Jurreta benegatzen dauenien, Izurreta udaletxe bari gatzen da, eta norrendi baten birri zendak eta bar, eta herriren zerbait aukitie, beste funtzio batzuk ere, edo bete behar batzuk ere, bete dutela urtietan kofradiak. Neiz da uren zorrerako bete birrak izan ez, birri zenak eraman zuten kofradiak beste gai batzutan ere sartzen. Eta hori izan da proet, historiz de labur kontaute, zer mondi barik emon barik, eta liburu hortan biltzen duguna, labur. Badin jotan ala, oso gutxi ez du jote dau, dokumentorik ia ez dau, gari zarreko dokumentorik ia ez dau, untzen, aurkitu dugu, lokalizu dugu, Baiadezko txanzilerian, juizio bat, eta bertan, dirudienez, bai aipatzen dira eta sartzen dira, Gariko kofradiak eta Izurretako kofradiak. Boson folio diez, orduan, eta letra oso txarraz da, egune baten espero dugu horrek ebire harakatzie eta zerbait gizau jakitie. Bila bai dau, berri zena, azkenengo, hemen batu da, mi azkenengo lekukuek eta desagertu duko, bai herrizetako kofradian historia batzie. Eskerrik asko, Jon. Hain ondo azaltzi harren eta hain laburpen hona eki harren. Ize spoilerra behin dotue, baina ez dotzue. Irakorri zue, esan daben dana laburtute, ekosue xehetasun gehiagoaz eta detaile gehiagoaz liburuen bertan. Oso ondo azaltu eta oso lan politien gainera historia ulerterraz bat helarazteko jentieri. Hori izan helburue gainera. Bueno, eta horren bigarren zatile, liburuen bigarren zatile esan dugu, Markel Onaindiak idatzi dauela, gehiago zentratzen da pasadizuetan, anekdotetan, gentien bere sentimentuetan, bere bizipenetan eta guzti hori. Eta horrekin batera ikusentzunezko bat egin dau. Bueno, horretarako torri daitela Markel Onaindia eta berak azalduko zuen ipaino beto zer izendan bere lana.
Bueno, Jonek aipatu dauen gatazka horretan, kofradien eta Durangoko udalan artien egon zen gatazka horretan, klabea izan zen, 70ko hamarkada amaieran gazte talde bat hasi zela horren inguruan lan egiten, ezta? Basoen inguruan zegoen gatazka hori jendarteratu, horretaz informatu, eta hor hasi ziren protestak egiten, agerraldiak egiten, hainbat batzarbe egin ziren, eta olatzek esan dagoen moduan, Gerediak babesa erakutsi eban hor bitartekaritza bat sortzeko, ezta? Gai horri soluzio bat emateko. Eta, lan guzti horren ondorioz, 1973an Durangoko udalak onartu eban azkenean basoak kofradien jabetzakoak zirela, eta hori izan zen mugarri bat, ezta? Beste etapa bat hasi ahal izateko. Horren ondorioz, azkenean baso ustiapena era legal batean hasi zuten kofradiek, eta gero baso ustiapen horren etekinarekin hainbat ekintza egin ziren herrian. Estatutuetan jaso zen, basotik ateratzen zen etekin ekonomikoa gero herrira itzultzeko izango zala. Orduan, horren eraginez, auzoetan egin ziren hainbat hobekuntza, adibidez, telefono linea ailegatzeko inbertsioak egin ziren, txoko edo elkarte gastronomikoak egin ziren auzoetan oso garrantzitsua direnak auzo bizitza egiteko. Gero herri mailan ere ekintza kultural askotarako dirua eman izan da, eta esaterako baita ere esanguratsua da, adibidez, justo epoka edo garai horretan, 80ko hamarkadan, Jurretan adibidez egon zela futbol talde bat martxan, baina ez zegoela zelairik eskura, eta orduan kofradiek pentsatu zutela, ondo egon ahal zela lursail bat erostea, eta hor Jurretako futbol taldeak jokatu ahal izateko. Eta gaur egun oraindik ere Larrako zelai futbol zelaiaren lursaila bera kofradien jabetzakoa da adibidez, ez? Eta, hori da jorratu dugun gai bat, baina beste gai batzupe ikutu dugu, adibidez, kofradiak garrantzitsuak izan zirela Jurretaren desanexioa lortzeko bidean, azkenien kofradiek bete zuten funtzio bat, kasik udal batena, Jurretak 1980 arte zuenez udalik izan, kofradiek herriko gestioan gauza asko egin zituzten, eta bazen autoerak eta modu bat. Orduan, noski, gestio horren baitan ikusi zuten beharrezkoa zela udal bat lortu ahal izatea, eta kofradiek horretarako bultzada egin eben. Eta gero beste gai bat behikutu dana adibidez, gero Goiurik azalduko dago hobeto, baina generoaren kontua, 2019tik honantza emakumeek parte hartu ahal dabe kofradietako ordezkari moduan, baina ordura arte hainbat traba izan zituzten. Emakume batzuk saiatu ziren bertan juntakide izaten, baina nahiz eta arauetan horrela jasota ez egon, giroak zuen laguntzen eta traba jaso zituzten. Orduan, esperientzia horiek ere jaso ditugu. Liburuan bertan, hitzaurrea egin daue Izaskun Jakuriagak, eta adibidez berape kontatzen dugu bera izan zela orduko protagonista bat. Eta, ez dakit esatea hori prozesu interesgarria izan dela, jende interesgarria entrevistatu dugula, eta hoize liburuan aterako ala, eta gero hurrengo astean egingoan aurkezpenean bideo baten horren laurpena egongo gala ikusgai. Eta proiektu honetan danien, beste agente importante bat, Jurretako kofradiak diez, eta horren ordezkaritzan etorri da Goiuri Soplana,
Bera da Iurretako kofradietako idazkarile, eta berak emango dutzue proiektu honen undin orakuen azalpen batzuk, eta baita datorren Domekako kofradien eguneko informazio apur bat. Indala 50 urte Isortako kofradiak aro berri bat hasi bela kontaten dau liburu honek, eta ni ausartuko naz esaten gupe aro berri bat hasi dugule, ze oinarte gizononak baino ez egon kofradizetan, eta gaur egungo kofradien junta barruen hiru emakumezko be bagauz. Aro berri honen barruen, bebai gure izen dugu kofradi sentimentue transmititu eta konfradietako informazio kanalak zabaltzie. Da horretan gabiz. Baina lehenengo eta behin historize herriratzie edo zabaltzie izen da gure izen dugun gauza bat, eta horregaitik aurkezten dugu liburu hau. Domekan kofradi eguna ospatuko dugu, eta bertan 5 eurotan jarriko dugu salgai liburue, eta gero astelenetik aurrera Isorretako kopisteri izan egongo da erosteko aukerie. Liburue egiteko, hainbat lagun elkarrizketatu da grabatu dauz markelek, eta 25 minutuko ikustentzuk bat be prestau dau, eta hori datorren hastien iraiak 14, Goiuria kulturgunien egongo da ikusgai, arratsaldeko 5etan, 6 eta 8etan. Ez da izenik emon bier, ez da punto bier, ez ezer, helduarra barrure, eta lekurik espadau, urrengo txandan. Da, amaitzeko, kontako txue Domekan dala kofradi egune, eguraldizak laguntzen badozku laiziar zelainengo dugu, bestela maiztegiko aterpien, 12etan hasiko da jaize, kofradietako kontuek herritarrei emonaz, ostien jantzarizek, gero Gorka eta Mikel Trikitrilarizek, Igol Txapelketie, Baskal ostien ume jolasak, eta amaitzeko erromerize Naiara eta Izarrekin. Gomendatzen dugu norberak bere edalontzi zerueti, bertan begongo die salgai, baina norberak eruen eskero hobeto. Eta hori, gogoratu, datorren hastien izango dela liburue eta ikusentzunekue aurkezpen ofiziala, eta beste barik. Askotan galdetzen da, nortzu dizen kofradietako kidiek. Kofradietako berezitasun bi esateko moduen juridikoki. Edozein familiako ordezkari, hau da. Erdezan da, cualquier cabeza de familia Iurretan bizi zen da etxidekona. Hau da, etxe bakotxeko ordezkari bada kofradieko kide. Eta beste alderdea batetik, da beren figura juridikoe. Iurretako kofradietako basu ediez de mano komun izaten dena. Orduan zer esan gure deu, ez dala Iurretako biztanleek ez tekoela bakotxak 100 edo anakue. Baizik eta propiedade guztien 100 momentu bakotxien eskubidekoien Iurretarren artien banatzen da. Ez da, sistema latinuen, romanuen bakotxadeko propiedadeen zati bat. Eta sistema germaniko funtzionatzen da hemen, eta da, komune danen artien banatzen da. Momentu baten, 1 persona padeko eskubidie, edo eskubidie, basuera, 1 persona artien banatzen da. Eta beste momentu baten, 1500 badeko 1500 artien banatzen da. Ez dau, proporzionalidade bat hasik naute. Eta urte askotan, egon zan pleituen oinarritzen zan. Bai hemen, bai Galiziako Montes Comunales de Parroquia zen, eta bar. Hori zapuret, diferentzia dekona beste gauza batzukin. Eta edozein persona datorrena, bai Iurretara edo beste kofradietara, eta beren etxie egiten dauena, persona horrek eskubideko kofradietan parte hartzeko. Eskerrik asko, Jon, puntualizazioatik. Laburtu alizeteko errezago ulertuko ni ustez da jabegu hau ez dela laukaturena, baizik eta Iurretako 3.000 eta 600 biztanle ona. Danona, parte igualetan, eskubide bardinekin eta bete bider bardinekin. Bai, holako gutxurarako bat. Eskerrik asko berriro, etortigaitik eta zuen arreta ipintxigaitik. Eta lehen esan da moduen, Domekan laiziar egune ospatuko da, kofradien egune, bertan hainbat informazio emongo da, eta ara basatu ze, beha punti egartzeko modu egingo zu eta disfrutetako modu bai.